inoiz errendituko. Sekulare. Ez duzu egur irabazterik izango. Zapatatxue, polite, esan mesedez eta favorez, gripea duzun ala ez. Baina elefanteak tamalez ez du zapatarik erabiltzen. Eta askatasunik ere! Kartzelara! Kartzelara! Gora Euskal Herria! Gora! Gora Forua! Gora! Gora Don Carlos! Gora!
Oso merkea da. Herriaren ahotik hartu duen debalde. Eta debalde baten ziot herriaren ferariari. Hemen dago gizona. Pero honetan nago. Nere hitza, gizonaren pareko izanen da. Ez dakezue poetarik asesina! Ez dakezue tapa gizonaren ahoa! Ez dakezue arrozari nortza! Ez dakezue euskal mutilik desakra! Fagotak. Eta metalezko tresnen atzean. Kontrabaju joleen multzotik. Baina ez lehenengo atriletik, ez. Bigarrenetik ez da ere. Kontrabaju joleen hirugarren atriletik. Pinbalen azpian eta kontrabajoaren beraren azpian nagoen txoko nertzetatik bihotz maitale baten karrazian txuten da. Txinadak. Aitze, ekin gotu beti. Herri hontan. Gure dependentzia tradizionalista eta libertarioa berreskura dezagun arteraino.